zenide maiteok, bereziki Arrasatetik gaurko egunean Arantzazuraino igo zeratenak, agintariak, ongi etorriak. Aurreko domekan, Gotzain jauna Don Fernando Prado hemen egon zan, eta sermoian ia 30 minutu egin zion. Bueno, gaur gutxiago izango da, baina atzoko egunean, oinatin andra batek esaten zuztan, bai, datorren urtean erdia, igoko dira Arantzazura olako sermoiak esan da, eta, ez naiz Gotzaina baino gehiago, baina motzago egingo dugu, baina, dana dela ongi etorriak. Gaur ikusten dezute gorriz jantzita gaudela, ostiral santu balitz bezala. Zergaitik, gaur domeka da, jaunaren eguna, eta jai hori, jaunaren egunaren jaia, ia beste jai guztien gainetik sartzen da, baina gaur ere irailak 14 egun ditu, eta Santa Cruzak dira, eta Santa Cruzak jaunaren jaia danez, domeka hori tokatzen danean ere jai horrek hartzen du lehentasunak, eta ondo datorkigu jaunaren jaia izan da, jaunaren eguna ospatu ahal izateko. Gurutzearen goralpena. Gurutzeari begiratzen diogu, eta zer ikasten dugu hortatik, gogoratzen zeate ere ostiral santuetan, gurutzea Elizaren atzetik datorrela, olako kanta esaten da, gazteleraz, mirad, bezaki la cruz de la salvación. Eskatzen digute begiratzea, ona hemen jaunaren abea, begiratzea gurutzeari, eta gurutzeari bakarrik ez gurutziltzatuari, bertan bere bizitza gure alde eman zuen Jesukristori begiratu behar diogu. Jesukristoren nekaldia gogorra izan zen, gogorra, eta hortan irudiak hain politak egina dauzkagu, naiz eta odol jarioak eta bar dauzkatela, eta irudi krudel baten aurrean aurkitzen gerala, geure egin dugu, eta ez digute inungo minik begietara jotzen, hortxe dago, baina gogoratzea bakarrik Mel Gibsonek egindako pelikula hartan, Jesusen nekaldiak, han zenbat momentutan begiak itxi behar ziren, edo apartatu bizta, ziren jasa ezinekoak ziren, han sortzen ziren irudiak, eta ura nahiko realista da. Kalbarion gertatutako agutakigunen araberan, pelikulan azaltzen diren irudiak antzekoa dira. Geroko irudiak badute beste xamortasun bat, beste goxotasun bat, gure begietara jotzen ez dutena, baina hor ikusten deguna gogorra da. Jesusek hartu du munduan dagoen min handiena, segurazki bai, zeren gurutziltzate horretan, esan bakarrik mina gorputzean hartzea, zigorkadak, koroiak, egurrean hiltzea, eta bar, baizik eta munduan dagoen gaitza gainditzeko, zeren gurutzearen aurrean bi jarrera daude, gurutzera dijoanera eta gurutziltzatzen dutena. Eta gure bizitzan ere alakoxea da. Gu egon gaitezke zenbatetan gurutzea hartuta, geure bizitzan sortzen diren minak eta ezintasunak, eta gure bizitzan ondoan gertatzen diren minak eta ezintasun horiek ere besteekin batera konpartituz, edota gurutziltzaile bezala. Eta batzutan nahi gabare, gura barik askotan gertatzen da. Guk adibidez mundu honetan zatituta dagoen pobrek eta aberatzen arteko mundu honetan tokatu zaigu. Ia inungo meritorik egin barik, eta batek izango nik lana indete desente, eta nire diruak eta soldatak izardiz ondo irabazia dira, bai. Baina munduan dauden sistema ekonomikoak sortzen dute munduko beste bazter batean sekulako pobreziak eta desgraziak, eta maila horretan guk geranok mundu honetan eta sistema honetan bizigarenok alabeharrez bada ere beste askoren zapaltzaileak bihurtzen gerala. Eta horri zelan bueltan ematea benetan zaila da. Baina gutxienez kristau garenok pobreekin batera jo behar dugu eta pobreen alde. Eta gure aberastasunak eta dauzkagun ondasunak ere banatzeko pres egon behar baigera. Jesusek hartu ditu munduan dauden min handienak,
igualez, zuek esan dezakezute, eta andra batek 3-4 urte kantzerrarekin kimioak hartzen, gero etxean momentuero gomito larriak egiten horrek zer, edota gure munduan beraien buruarekin aurrera ezin dutenak eta kaleko bazterretan lotan daudenak zer, eta munduan dauden hainbeste gerraten artean bizi direnak guztiz zapalduta horiek zer, horiek denak dira gaurko egunean Jesusen gurutzea erakusten dutena. Eta askotan ere, pelikula hartan bezala, guk ere begirada aldatu egiten dugu. Jasaezina bai dira, hartzen ditugun irudiak, eta benetan gure impotentzia sortzen dutenak, eta ez dakigula nundik nora izango da irteera. Baina Jesusen gurutzean daukagu irteera, hau da, Jesusek bere gainean hartu zitun nekaldi guzti hori hartu zuen gure salvaziorako. Eta nun dator gure salvazioa? Jangoiko aitak eskatu ziola bide hortatik jutea, Getsemaniko baratzan entzun genduen bezala, egin bedi zure naia eta ez nerea, eta askatasun osoz hartu zuen bide hori jangoikoaren maitasuna munduari aldarrikatzeko. Eta halaxe da. Eta gu gurutzean sentitzen geranean, 1000 gurutze daude eta 1000 gurutzeren erak, Jesu Kristori begiratu behar diogu, eta gauza bat jakingo dugu. Gu gauden desesperazio egur horretan zintzilik, jangoikoa egonda gure leku horretan. Eta arekin bat egin dezakegu geure minak berarenak. Eta hortik salvazioa dator. Ez masokista batzuk geralako, ez? Baizik eta Jesu Kristoren pasioan parte hartzen degulako geure eskaintza eginez. Eta era horretan, gure minak eta gure ezintasunak halako ez dira kentzen, hor daude. Eta sufrit arazten gaituen, baina hala eta ere aurrera eramateko, gauza horiek, min horiek aurrera eramateko gaitasun handia hartzen dugu Jesusen gurutzetik. Horregatik ospatu egiten dugu. Jesu Kristo heriotzaren menpekoa egin zan, gurutzeko heriotzaraino jaitsita, guk ere bizitzan gure minak eta ezintasunak hartzen ditugunean, Jesusi begira senti gaitezen salbatuta gaudela. Jangoiko aitaren borondadea egin zuelako altxatua izan baizen Jesu Kristo, eta gu ere bide berdina eta helmuga bera izan dezakegu Jesu Kristori jarraituz.